Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 13 da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Ehunka lagun manifestatu ziren larunbat honetan Elizondoko karriketan Nafarroko 03 plataformak deituta, Nafarroko haurreskolen lan baldintza duinak aldarrikatzeko. Ultzama Bailarak 11. mamiaren eguna ospatu zuen pandemiaren ondorioz 2 urtez egin gabe egon ondoren. Nafarroak eta estatuak hondakinen gaineko zerga harmonizatzea adostu dute. Eskubide Sozialetako Departamentoa 1000 plaza gehiago itundu ahal izango dituzte adinekoentzako egoitzetan eta eguneko zentroetan. Garapen ekonomikoak ibilgailu autonomo baten sorkuntza finantzatu du eta pertsonak zirkuitu itxietan garraiatu ahal izango ditu, hala nola aireportuetan edo industria ingurunetan. Nafarroko alderdi politiko, sindikatu eta eragile ugarien babesarekin kalera irtengo da torturatuen sarea datorren ekainaren 28. Tximistek 3 sute eragin dituzte Lizarraldean, dagoeneko kontrolpean daude. Nafarroan inauguratu dira erdialdeko 25 herri batzen dituzten 312 kilometroko ibilbidea. Sebak Edarbizko historia de un maletin erakusketa ireki da Julian Gaiarre museo etxean. Ehunka lagun manifestatu ziren larunbat honetan Elizondoko kaleetan Nafarroako 03 plataformak deituta, Nafarroako haurreskolen lan baldintza duinak aldarrikatzeko. Nafarroko 03 plataformak deituta, Nafarroko haurreskolen lan baldintza duinak aldarrikatzeko, 100 lagun elkartu ziren larunbat honetan Elizondoko karriketan manifestazio baten inguruan. Duela hilabete batzuk hasitako mobilizazioak aintzinera segitzen dute. Eta pasaden maiatzaren 2tik greba mugagabean daude, Foru Erkidegoko 10 haurreskola. Haurreskoletako baldintzak hobetzea eskatzen dute, soldatak handitzea eta ratio jaistea eskatzen dute, langileen lan baldintzak hobetzeko eta haurrek merezi duten arreta eman ahal izateko. Iturengo joaldunak hartzarekin batera ireki zuten martxa eta etzi berriz baztango tukutuku txarangak, bien artean marea horiak ugolde bat eragin zuen Elizondoko karriketan zehar. Ehunka herritar eta pankarta unitz haurreskoletako mobilizazioetan nabarmentzen ari den kolore horia zen nagusi. Herriari itzulia eman zion manifestazioak Elizondoko Foruen plazan bukatzeko, bertan Kristina Goñi baztan haurreskolako zuzendariak hartu zuen hitza. Aigara asotxa hundi esartzen aspalditik, hainbertze mobilizazioak, haurreskolen egoera, Nafarra mailan arras txarra da, betidanik arras gaizki egon gara, baina ja nazkatu gara, eta ja daramagu urte terdia, bueltaka hainbertze mobilizazioakin, eta azken mobilizazioa zen, grebara agatea, eta maiatzaren 2an hasi ginen, eta oino gaude ekainak 11 segitzen dugu greban, eta erabaki dugu manifestazio bat itea Elizondon, orain arte intugu 2 erraldoiak Iruñen, baina ikusten genuen ere bai beharra eskualdean iteko, eta hemen gaude, haurreskolen duintasunaren alde, gure egoera arras kaskarra da, beti izan da arras txarra, eskatzen dugune gure aldarrikapenak dire aurren ratioak jaustea, hau da aur kopuru gutiago hezitzaile bakotzen dako, edo bertzenaz personal gehiago, hezitzaile gehiago izatea haurreskoletan, hola aurrak egoteko aize goxuago eta izateko kalitatezko hezkuntza bat. Eta bertzaldetik ere gure baldintzak, lan baldintzak arras txarrak dire, eta hoi ere bai aldarrikatzen dugu, 2 gauzak aldarrikatzen dugu bai. Ultzama Bailarak 11. mamiaren eguna ospatu zuen pandemiaren ondorioz 2 urtez egin gabe egon ondoren. Ekitaldi gehienak Larraintzarreko ikastetxearen zelaian egin ziren. Mamia egunaren 11. edizioa Ultzama Bailarako produktu izarretako bada. Atzo ospatu zen berriro pandemiaren ondorioz 2 urtez egin gabe egon ondoren.
Topaketa Larraintzar ikastetxeko futbol zelaian izan zen eta bertan erraldoien dantza batekin hasi zen gaiteroen musikaz lagunduta. Aurretik besta urtero antolatzen zen herri bakoitzean kontsejoi eta boluntarioi proposamena egin ondoren aldiz azken 2 urtetan Larraintzarren eginda udaletik azpiegitura hobea dela eta kokapena erdiguneko lekua izango litzatekela uste dutelako. Artisau postuak eta bertako produktuak egon ziren goiz osoan zehar. Artisauek eurek sortutako hainbat produktu ere erakusten zituzten bertan, bertzea bertze esnea biltzeko kaikua. Urkiz zurez egina eta iraganean ogia eta arto opilak egiteko erabiltzen ziren kollarak eta erretiluak. Baitere sagardo eta ardotarako kaikuak gaztainondo, gereziondo eta intxaurrondo zurez eginak. Bertze jarduera batzuk ere izan ziren, hau da ardia mozteko eta jesteko lagin bat ere egin zen, ondoren bisitari esneki hau modu tradizionalean nola egiten zen ikusteko aukera eman zitzaien, zuzeneko erakustaldi baten bidez, dastatzeaz gain. Ondoren gazta egiteko erakustaldia, herri kirolen erakustaldia, jeiki abesbatzaren emanaldia, eta azkenik dantza erakustaldia eskaini zen Paz de Zigandaren eskutik. Nafarroak eta estatuak hondakinen gaineko zerga harmonizatzea adostu dute. Nazioarteko batzordearen erabakiaren arabera Nafarroak zerga kudeatu eta bilduko du eta karga tasak ezarri ahal izango ditu. Comparezco ante todos ustedes para contarles, acabamos... Hitzarmen ekonomikoaren negoziazio batzordeak foru komunitateko administrazioaren eta estatuko administrazioaren ordezkariek osatua hondakinak zabortegietan uztearen, erraustearen eta baterako errausketaren gaineko zerga harmonizatzeko akordioa sinatu dute. Elma Sainz Ekonomia eta Ogasun Kontseilariaren hitzetan, negoziazio batzordearen akordio hau albiste ona da, gure autogobernuaren adierazpen gorena. Ildo horretan, Sainzek azpimarratu du sinatutako administrazioen arteko harreman arin, aldebiko eta etengaberen emaitza dela. Kontseilaria gainera, nabarmendu du Nafarroak kudeatzen eta biltzen jarraitu ahal izango duela Nafarroko zergadunei distorsiorik eragin gabe. Negoziazio batzordearen erabakia sinatu ondoren harmonizazio hori Nafarroko parlamentura eraman beharko da, gehiengo osoz onar dadin. Gainera, beharrezko izapideak egiteko, Korte Nagusiek hitzarmen ekonomikoak aldatzeko legea onartu behar dute. Ildo horretan, pasaden martxoaren 31an, Nafarroko parlamentuan hitzarmen ekonomikoaren eguneratzea onartu zen eta aldaketa berri hori Ministroen Kontseiluak onartu behar duen lege proiektuan sartuko litzateke ondoren Korte Nagusietan izapidetzeko. Eskubide sozialetako departamentuak 1000 plaza gehiago itundu ahal izango dituzte adinekoentzako egoitzetan eta eguneko zentroetan. Kontratazio irekiko sistema berriari esker Nafarroan egoitza arretarako 2500 plaza, eguneko egonaldietarako 200 plaza, 300 garraio zerbitzu eta adinekoentzako eguneko zentroetako 400 plaza izanen dira. Eskubide sozialen departamentuak personen autonomia eta garapenerako Nafarroko agentziaren bidez kontratazio sistema berri bat onartu du. Zeinaren bidez Nafarroak adinekoentzako 2500 egoitza plaza, eguneko egonaldietarako 200 plaza, eguneko egonaldietarako eta eguneko zentroetarako 300 garraio zerbitzu eta adinekoentzako eguneko zentroetarako 400 plaza eduki ahal izango dituen. Kontratazio sistema berri horrek, egoitzetako eta eguneko zentroetako plaza kudeatzeko egungo esparru akordioa ordezkatzen du. Eta aurkeztu dute prentsaurrekoan Mari Carmen Maeztu gizarte eskubideen kontseilaria eta Ines Frances Anadebeko zuzendari kudeatzaileak. 4 lote ezberdinetan banatuta kontratazio sistema berriak hazkunde potentziala dakar egungo esparru akordioarekin alderatua, 500 plaza baino gehiago adinekoen egoitzetan. 130 eguneko egonaldi, 140 garraio zerbitzu eta 280 plaza eguneko zentroetan. Aipatzekoa da sistema berri horrek aurreko urtekin alderatuta izango duen aurrekontu igoera. 2021an bideratutako 51,5 milioietatik 228 eguneko 60ko igoera gertatuko da. Aurreikuspenak betetzen badira. Garapen ekonomikoak ibilgailu autonomo baten sorkuntza finantzatu du eta pertsonak zirkuitu itxietan garraiatu ahal izango ditu
ditu, ala nola aireportuetan edo industria inguruneetan. Beleta proiektua IGG proiektu estrategikoen deialdian hautatu zen eta 1,7 milioi euroko diru laguntza jaso du. Mikel Irujo, Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko Kontseilariak eta Uxue Itoitz, industriaren, energiaren eta proiektu estrategikoen zuzendari nagusiak Beleta proiektua bisitatu dute. Teknakar enpresan eta Batkakotx 7 milioi euroko diru laguntza emango diote IGG proiektu estrategikoen deialdiaren bidez. Bertan ibilgailu elektriko bat garatu da, zero isurketa duena, autonomoa, konektatua eta ibilbide luzekoa, aldez aurretik markatuta dauden ibilbideetan mugitzeko. Prototipoaren helburua da ibilgailua bera zirkuitu itxi batetik mugitu ahal izatea, pertsonak eta salgaiak gidaririk gabe garraiatuz. Proiektu honen bidez, pertsonak leku mugatuetan garraiatzeko premiari erantzun nahi zitzaion, hala nola aireportuetan, opor zentroetan edo industria inguruetan bertze. Pertsonak edo salgaiak garraiatzeko, hau da, jende asko ibiltzen den inguruak eta ibilgailuen trazadurak errepikakorrak izaten dira. Proiektuak iraun duen 3 urteetan segurtasun eta automatizazio sistema bat garatzea lortu da, ibilgailuak gidaririk gabe mugiarazteko gai dena. Horrela ibilgailuak segurtasuna irabazten du, kontrol eta prebentzio sistema handiagoak bai ditu pertsona batek egindako gidatzeak ekar ditzakenak baino. Sistema hori Beleta proiektuaren prototipoan aplikatzeaz gain beste ibilgailu mota batzuetan ere ezarri ahal izango da, eta horrek merkaturatzeko aukerak areagotzen ditu. Nafarroako alderdi politiko, sindikatu eta eragile ugarien babesarekin kalera irtengo da torturaren sarea datorren ekainaren 25ean. Nafarroako alderdi politiko, sindikatu eta eragile ugarien babesarekin kalera irtengo da torturatuen sarea helduden ekainaren 25ean. Torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunaren bezperan eginen den mobilizazio hontan, torturatuen aitortza eta erreparazioa eskatzeaz gain, ez errepikatzeko bermea eskatuko dute. Aldarrikapen honekin bat egin dute bertze geroa bai EH Bildu, Izquierda Ezkerra, Podemos, Comisiones Obreras, ELA, LAB. Manifestazioa arratsaldeko 6etan aterako da Iruñeko autobus geltokitik. Nafar torturatuen aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak eskatzen dituen testua aurkeztu genuen apirilaren 9ean. Eta Nafarroako alderdi politiko eta indar sindikalen gehiengoak babesteaz gain, herrialde osoko 10 eragile sozialek ere gure aldarrikapenarekin bat egin dute, abokatu, psikologo eta ikerlariekin batera. Osotara, 150 atxikimendu inguru jaso ditu garaian aurkeztu genuen testuak, eta gaurko egunean Nafarroako auzo eta herrietako eragileei manifestazio egunera arte zuen atxikimendua emateko aukera zabalik izanen duzuela adierazi nahi dizuegu berriz ere. Babes hau, Nafarroako 200 inguru kulturgilek sinatu duten manifestuari gehitzen zaio, eta zentzu honetan gure eskerrik beroenak helarazi nahi dugu Nafarroako torturatuen aitortzaren alde sortzen ari den olatu erroldoi honengatik. Horregatik, ekainaren 25 babes horren isla izateko deialdia egin nahi dugu. Nafar torturatuen aitortza eta erreparazioaren alde, inoiz egin den mobilizaziorik jendetsuenean bilakatzeko. Azken ohar gisa manifestazioaren irteera lekua eta ordua aldatzera behartuak izan garela ohartarazi nahi dugu. Baluartetik beharrean, autobus geltoki berritik aterako da, eta arratsaldeko 6:30 izan ordez, 6etara aurreratu behar izan dugu irteera. Honekin batera, elkarteak dituen gastu guztiei aurre ahal izateko, dirua biltzeko kanpaina bati ekingo diogula iragarri nahi dugu. Tximistek 3 sute eragin dituzte Lizarraldean, dagoeneko kontrolpean daude. Ekaiz batek sortutako tximistek 3 sute eragin dituzte Lizarraldean eta dagoeneko kontrolpean dituzte Nafarroko suhiltzaileak zerbitzuko hainbat parketako langileek. Arratsaldeko 3 aldera SOS Nafarroko 112 telefonoan jasotako dei baten arabera ke zutabe zuri bat zegoen Montejurrako mendi hegaleko pinudian, Villa Mayor de Monjardin parean. Lizarra eta Lodosako parketako suhiltzaileak bertaratu dira, baita brigada helitransportatu bat ere BIF, dagokion helikopteroarekin eta basozaintzako langilekin. Ezegunea atzo izandako beste ekaiz baten prezipitazioengatik aurkitu denez, suak ez du indarrik hartu eta azkar kontrolatu dute.
Arratsaldeko 3:02 eta laurdenetan beste tximista batek sute bat piztu du Nazarren eta Lodosako suhiltzaileek itzali dute. SOS deiak Santikurutze Kanpezuko Arabako Parkeko langileen laguntza eskatu zitzaion arren, azkenean ez da beharrezko izan haiek esku hartzea. Azkenik 3:18 minututan pinudi bat erretzen hasi da Legardan tximista batek jo ondotik. Tafailako eta Kordobilako parketako suhiltzaileak bertaratu dira, baita helikopteroz transportatutako brigada bat ere eta sugarrak zuhaitzetan ez zabaltzea lortu dute. Nafarroan inauguratu dira erdialdeko 25 herri batzen dituzten 312 kilometro ibilbide. Itziar Gomez kontseilariak baliabide honek landa bizitza modu jasangarri eta osasungarrian dinamizatzeko egin duen ekarpen garrantzitsua azpimarratu du. Pasaden astean inauguratu da Larragan Nafarroko erdialdeko bideen sarea. 312 kilometro ditu eta inguruko 25 herri lotzen 33 ibilbideren bidez. Erdialdeko garapenerako partzuergoak gidatutako proiektu bateratu batean gauzatu da, sarea zeharkatzen duten toki erakundeak tartean hartuz. Ibilbidean informazio panelak egongo dira, bisitari ibilbide ezberdinetan zehar aurkituko diren mugarri natural ondare edo historikoak interpretatzen laguntzeko, adibidez, Untzue hitzaren tontorretik Arga ibai ertzera, Alaiz mendilerroaren magaletik Aragoi ertzera edo Uxueko mendilerrotik Pitilasko aintzirara. Bidexkak mahastien, basoen eta kultur eta natur ondare zabalaren artean igarotzen dira eta horrez gain, tokiko gastronomia eta eskualdeko establezimenduetan atsedena aurkitzeko herriak elkartzen dituzte. Itziar Gomez landa garapeneko kontseilariak proiektuaren garrantzia azpimarratu du landa eremu horren garapen sozioekonomikoa eta jasangarriari egiten dion ekarpenagatik. Gomezen ustez tokiko garapen parte hartzailea da eta inguruko ondare natural, kultur eta gastronomikoaren konserbazio, interpretazio eta dinamizazio hobetzea sustatzen du. Landa bizitza modu jasangarri eta osasungarrian dinamizatzeko baliabide baliotsu bihurtuz. Gainera tokiko erakunden arteko elkarlana azpimarratu du proiektu komun batean, eskualdeko 25 udalen arteko koordinazioaren eta indar batasunaren adibide bat da. Erdialdeko tokiko ekintza taldea buru dutela, bere kudeaketa planarekin lurraldean berrikuntzarako tresna bat emango duena. Proiektuak 167.230 euroko kostua izan du hainbat udalen ekimenez eta erdialdeko tokiko ekintza taldearekin lankidetzan eta 137.177 euroko laguntza izan du landa garapenerako Europako nekazaritza funtsak 165ean finantzatuta eta landa garapeneko departamentok 135ean. Se va a quedar bizko historia de un maletín erakusketa ireki da Julian Gaiarre museo etxean. Erakusketa Gaiarrek bere jaioterriari erronkariri oparitutako maletatxo medikoa berreskuratzea eta zehar berritzea jasotzen du funtsezko pieza gisa. Julian Gaiarre etxe museoak erronkarin Se va a quedar bizko historia de un maletín enfermar, curar y morir en tiempos de Gaiarre aldi baterako erakusketa ireki du. Erakusketa hontan, bertzea Julian Gaiarrek bere jaioterriari, erronkariri, oparitutako maletatxo medikoa ikus daiteke. Inaugurazioan izan dira Rebeka Esnaola Kultur eta Kirol Kontseilaria eta Julian Gaiarre Fundazioaren patronatuko presidentea Santos Indurain Osasun Sailburua, Pablo Larraz erakusketaren komisarioa eta Amparo Viñuelas erronkariko alkatea. Erakusketa Julian Gaiarrek Londresen erosi zuen maleta mediko erakusten du, bere jaioterriari erronkariri oparitu ziona eta Nafarroko gobernuko ondare historikoaren zerbitzuak zahar berritu duena. Tenorrak 1877ko udaberrian eskuratu zuen Inglaterran egin zuen lehen denboraldi artistikoan. Salomon Mawson etxe ospetsuan azken belaunaldiko material mediko eta kirurgikoaren fabrikazioan eta salmentan espezializatua, altzairu erdogailezez edo zilarrez lanabesteen egina eta heldulekuetarako martzilez eta ebanoz egina. Gaiarrek erosi zuen ekipoa landa mediku baten behar guztia betetzeko diseinatua zegoen bereziki, eta hori guztia garraio errazeko maleta trinko batean bilduta zegoen.
Uztailaren 24an Paristik Gaiarrek bere lehengusu eta lagun Gregorio Garjoni gutun bat idatzi zion. Jose Muñoz medikoari Londresetik opari bat zeramala eta hark bizkoa utziko ziola esateko eskatuz. Gutun hori erakusketan ikus daiteke. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.